orain momentu honetan gaude 5 urte daramagu sueldo congelatuekin. Orduan guk badakigu Eusko Jaurlaritza enpresei bai eman diola dirua, baina enpresak guri ez. Orduan ze gertatu den diru hoiekin? Eskatzen dugu diru hori enpresak guri ematea. Duan negoziazioa bat egin edo zerbait enpresaekin. Hasi ginen ja azaroan, Migun azaroan, gero abenduan, eta ja, joan den astean egin genuen hiru egun. Eta hogeita zazpian, urtarrilaren 27an, hasi ginen ja greba muga gaude. Aber orain, aber zaiban lortzen badugu ala zer. Hartzen dugu geltokiz geltoki ume guztiak. Gurasoek guri ematen dugu bere umeak. Sartzen dugu, zaintzen dugu bere segurtasun fisikoa. Denok ez zaita joan behar dute, ongi beraien artean itzain, baina bueno, ez borrokatu eta gauza horiek. Eta gero, geltokiz geltoki hartzen ditugu umeak eta eskolan utzi. Eta gero alderantziz, hartzen dugu eskolatik eta oso importantea da ernegon, ume bakoitza bere aita ama edo pertsona batekin ustea, pertsona kualifikada. Negoziatzeak ze puntutan daude, nola dago egoera? Aber, gu badakigu atzo Eusko Jaurlaritza kleterekin, egon zela itzen zen, enpresekin. Itzen zen, nola, orduan hori, aber, deituko digute, uste gu, espero dugu, esertzeko, itze egiteko, aber. Horretan gaude, atzo itzen zuten beraien artean, eta gu pentsatzen dugu horrean gurekin itzen gutela, baina ez dakigu. Guraso asko eragiten diegoerak, gurasoen aldetik ze jaso duzu, ze entzun duzu? Bai, guri esaten digute ja oso gaizki daudela. Claro, bere lanetik atera behar dute umeak ere eramateko, gaizki, zerretuak, ez gurekin, bere apoio daukagu, beraien esker, osea, primeran gaude. Bihar joango dira Eusko Jaurlaritza beraiek gurasoak ere, gu apoiatzeko.